Apa! Bueno, bigarren aldixe gaur, barre librean, oso pozik. Baina zinemundun asko esatea ez, bigarren partig ez dila oso nahi izaten. Orduan, favorez eskago justet, espetatiba jatxi lurreaino. Hola neure lasaixo ingot lan eta danontzat hobeto, bale? Bale, eskarrik asko. Ta zinin gaixatea eustela. Behiru, nahi gara jauetan geruta plataforma gaixo daude, pelikulak ikusteko, dakezu HBO, dakezu Netflix, dakezu Disney, dakezu Amazon, EITB nahieran. Baina nahi pelikula bat gustatzen ikustie pantailan dixen, bai, zinareto baten. Zinareto baten pelikula bat ikusti da, benetan magikue. Bueno, ez beti. Ez beti, batzuten gauze pasatzeie birien, eta esperientzia egintza bezta. Esate baterako, nik sararie tita baten erostet eta juten naiz palomita gerostea. Nik zinin palomita jatik jut, ze alkoholik ez dateaten, da tripetxo beste zuzerrekin justifika erdet. Lanako nabire. Baina, esan etena da, limitie horrek izan berko lukela. Palomitak, kitxo. Arazu dator, zinareto batzuk hasi dienien, ise eguneko menue eta plato kombinauek eskaintzen. Ez dut ezango ze zinaretotan gertatzean nau, ez dut urbileko jendin erekin asarratzi nahi. Baina esan etena da. Eskaintzi oso zabala izatea eta kamareruek oso profesionalak. Zugutezea, zure aurre iritzi danakin, esan ez, hola, palomitas grandes y Coca-Cola grande también. 2 euro gehiagorengatik Kinder bueno bat daukazu. Ez da gexotzen nahi, eskerrik asko. 4 euro gehiagorengatik nachos con guacamole daukazu. Ez, eskerrik asko, geixegi, jazta, eskerrik asko. 6 euro gehiagorengatik perrito kaliente bat daukazu. Kaliente nien naiz jartzen. Ez dela geixo zer nahi, eskerrik asko. 10 euro gehiagorengatik Wonder Womanen kamiseta bat daukazu. Tui zaraz, ez dela geixo zer nahi, kobraiezu favorez. Ados, orduan palomitak eta Coca-Cola. Zerbait gehiago? Ez dakit, pelikuli guztiei, huel! Bueno, ja palomitak kubugin, gutezea asala, eseitzen naiz, bator jendie, eta nahi pertsonalki sekuleko errukis emateit, bere umie gehi beste 12 umegin datorren guraso hori, normalin gaina amatxo izeteana, aitatxos? Amatxo hori dana estresaute? Esan ez umiei, a ver, venga, sartu, kontu zanki zapatzikin jendie, venga, sartu, a ver, gure butaka die, a ver, fila, 5, 2, lau, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 20, 22, 24, venga, hasi zoten, Jokin, azkenengo filaino juntzea, 5. hau dago, Jokin, a ver, sarai, asiento bikoitisek esan ditut, oixe bakoitise dien, eska peltza puisket, ama, Jokin, palomita kendu izkit, Jokin, kastigautek gero ez zaitut McDonald's emango, esatezuna, Josus, bienvenidos al Conquist. Eta telebistan ahola aprobetxaute baiuel proposamen bat ingoet. Zaitik ezin deu betire imaz regidorie bialdu guraso hauei laguntzea? Ez dakit, imaginatzen situaizue, hola, 5, 4, 3, bale, ados, venga, umeak, barrura, osondo, venga, eskairetan gora, osondo, ez gelditu, ez erori, venga, gora, hau da zuen hilada, sartu, venga, eseri, mantendu, bale, ona, balio du, eskerrik asko guztioi, bazkaltzera. Pentsauzak, imaz, igual, soldata estrabado. Hortxe lagaziat. Bueno, behin imazet dano gexerik aitunin. Imazek dano gexerik aitunin, atiek izteie, anuntzizuk azteie, anuntzizuk segitzebe, beste anuntzizuk atu segitzebe, beste pare bat anuntzizuk segitzebe, eta orduan bai. Argisek emendatzeie, eta bat emat behandu bator. Eta gainea bat ematori berdin du zure filan tokaudan, edo ez. Ze berdin enteago zea bat ematori behandu aia duela. Ze sartuko esan ez, barkau, bai, ez, anuntzizuk ez ikustatik, ez behitu nahi ipurdire, Barkau, nere lekuen zaude. Bai, zu.
Fila 9, butaca 11, nere lekuen zaude. Ez, barkatu, hau fila 10 da. Ah, hau fila 10 da, barkau, barkau. Bueno, pentsako uste pixket heitarra naizela. Eta bai, ba naiz. Baina horrekun bezala monologue positiboki bukau nahi, bale? Eta hau da esana etena. Garai oso zakarragia bizitzen, hau ez da berrizet, danoak igu. Baina ni behintzet berditut historizuek, bisket distraitzeko, bisket beste jendikin konektatzeko, eta pelikulek hortako asko balixo debe. Orduan, hemendiken eskerrak nahizko eteman, benetan, zinaretue leku seguru bat izeteko lanien nahi dizen jendean nahi. Eskerrik asko, eta gabon!